Kaixo, arratsaldean daizuela guztioi eta ongi etorri. Hamaika gara egitasmoak berriarekin lankidetzan antolatutako solasaldi ziklotik azken saioa da. Gaur eskainiko dizueguna. Otsailean hasi eta asteburu honetako Bilboko mobilizazioen atarian amaituko den solasaldi zikloa. Eta nolabait, hamaika gara egitasmotik saiakera bat ere izaten ari dena erabakitzeko eskubidea nolabait lotzeko herri honetako auzi, eztabaida gai nagusiekin ere, bien arteko harremanak lotzeko eta batzutan alde neurrian mintzat hoien ondorioak ateratzeko. Ziur aski aurrera begira egin beharreko bide horretan, auzi ardatz bat izan daitekena da konponbidearena, espetxeena, presoena, eta hori da gaur aztertu behar duguna, aurkeztuko izkizuet gure gorko gonbidatuak, espetxeak gertutik ezagutzen dituztenak, kasu honetan, Presen Seniden elkartea da Etxerat eta bertako kidea Patrizia Belez, kaixo, arratsaldean. Arratsaldean. Eta gai honen bueltan adostasuna eraikitzeko lanean, ehuntze lan horretan ari den ekimena da Sare Herritarra eta bertako kidea Inaxio Oiartzabal, kaixo, arratsaldean. Kaixo, arratsaldean. Bueno, jarriko dizkizuet abia puntuan bi elementu mai gainean, irekian hoien gainean hausnartzeko eta baten kasuan erabakia Euskal Herritik urrun edo dagoena eta beste kasuan bertatik bertara egon daitekena. Azken hilabetetan ugaritu diren presoen mugimendua da bat, gerturatzeak gehienean, Euskal Herriratzeak kasu batzutan, eta bestea Espainiako gobernuak Eusko Jaurlaritzarekin asko ez dela sinatu duen espetxe eskuduntza. Zerbait mugitzen ari dela agerikoa dirudi, eta galdetu nahi dizut zuen ikuspegitik zein neurritaraino ari den mugitzen, Patrizia, zer den hasita. Bueno, egia da, etorri gehala, zortzi urtez ondu gehala, inmobilismo mingarri batean. Poliki-poliki Pedro Sánchez gobernura iatu zenean, ezagutzera eman zuen, pretzegoela salbuespeneko espetxe politikarekin bukatzera. Eta gero, nahiz eta mugimendu gutxi batzuk eman ziren, pandemia etorri zen, hori guztia gelditu zen, berriz beldur sentimentzu bat eta antxiedade puntu bat ere zabaldu zen senideen artean eta guztion artean, baina bai egia da orain hasi direla astero-astero bost mugimendu horiek ematen. Egia da ere, guk ulertzen ez duguna, apostu irmoa egiten baldin badezu salbuespeneko espetxe legediarekin bukatzeko, Euskal Herrira egarri beharko dituzula barkatu. Baina egia da ere, kasu honetan, 50 bat preso daudela Euskal Herriko espetxeetan, eta beste guztiak Euskal Herriko espetxeen, Euskal Herri inguruan dauden espetxeetan. Ez berdina egoera, bai noski baietz. Ez da berdina Algezirasera bidaiatu behar izatea edo Burgosera, baina azken finean gu ere esaten duguna, oraindik gelditzen dira, senide askok eta askok, 500 kilometro joan, 500 kilometro etorri egiten Bilabonara, Topasera, Estremerara, eta azken finean, espetxe horiek, dispertsioaren mapa horretan, mapa historiko horretan egon izan du dira. Orduan, berriz ere, aldaketa da, diferentzia da, bai, eta norabide honean goazela pentsatzen dugu, bai, baina oraindik ez dugu ulertzen, zergatik ez daude denak Euskal Herriko espetxeetan. Bai, Patriziak esan duen bidetikan, egia da, azkenengo hilabetetako aldaketak positibak direla guztiontzat, nik uste dut jendarte osoarentzako positibak direla. Leheno zegoen itxialdi egoera hortan presoen egoera, aldatzen jutea, moldatzen jutea, eta gerturaketak oso positibak dira, ez ere, senideen ganduen sufrimendu hori areagotzen duelako, baina horretatik eratago gurtzako ere positiboa dena da, lehen graduak ere atzean uzten ari gerala, atzean uzteko atarian gaudela, eta horrek irikitzen dula, azkenean, salbuespenezko legedi batetik lege arruntera joateko bidea, ez? Eta bide hori oraindik egiteko dago, eta bide luzea da. Pauso hauek bide hori irekitzen dute, eta hasiera bat badira, bere garaian isolamendua atzean geratu zen bezala, urrunketaren alderik zaiena, edo lehen graduak atzean uztea, ere positiboa da, eta aurrera begiratzeko ere esperantza ematen dizu, baina gero bide luze bat dago egiteko, ez? Eta hor, preso gutxi batzuk bakarrik, uste dozena bat direla, hirugarren gradura pasa ahal izan direnak, ez? Hor,
bide bat hasi da, baina hemendik an hirugarren graduak, baimenak, lan baimenak, baldintzapeko askatasuna. Hoi denak iristeko daude, preso bakarren batek ibilbide guzti hori egin du eta erakutsi du posible dela. Eta guretzako hori bada etorkizunera begira jarraitzeko bide bat, eta uste dugu hortik etorri behar direla hurrengo datozen hilabeteetako pausoak. Lehenik esan duen bezala, ba, Euskal Herrian egongo balira, dena asko zerrexagoa izango litzake, eta batez ere eskuduntzak Gasteizera edo, ez? Transferitzen ari diren honetan, ba horrek aukera ematen duelako eta Gasteizko gobernutik esan duten bezala, gizatasunez eta beste espetxe politika bat praktikan jartzeko prest baldin badaude, eta etorkizunera begirakoa, ba horrek asko areagotzen du eta presoen etxeratze prozesu hori asko azkartu dezake, ez? Ez dakigu eskuduntzen erabaki garritasuna zenbateraino izango den eta praktika nola izango den, Kataluniako adibideare hor badaukagu, ez? Azkenan beraien espetxe zuzendaritzek gauza bat esaten dute, gero epaileek edo beste Madrietik iristen diren erabakiak kontrakoa dira, ez? Eta hor holako eztabaida bat sortzen da, eta iruditzen zait hemen ere, ba, gertatu daiteken zerbait izan daitekeela, baina bueno, praktikan jartzen dutena ba, ikusiko dugu, baina egia da ere berri on bat dela, zeren batez ere presoen bizi baldintzetan asko aldatu dezaken gauza bat da, aipatu ditugun aldaketa horiek espetxe zuzendarien informeak eta hori dena, ba, erresago izan daitekeelako hemendikan aldatzeko eta aldaketak ekartzeko, baina bueno, hori dena ikusteko daukagu. Espektatiba honak dituzue, zaren eren baitan eskuduntza horien aldaketarekin. Bai, zalantzarik gabe, askoz iruditzen zaigu erresago izan daitekeela Gasteiztik hartzen baldin badira erabakiak eta presoak ba, bai Zaballan, Basaurin edo Martuten egongo balira, beraien bigarren graduetik hirugarren gradurako aldaketa, beraien baimenak emateko erabakiak edo baldintzapeko askatasuna, azkenean lege arruntak esaten duena ibilbide hori presoek eman ahal izateko askoz erresagoa da Gasteiztik gestionatuko bada. Orain hori, noraino Gasteiztetik gestionatuko den ikusteko dago, hor da dakagun beldurra. Hori galetu harri zen bihoit, eskuduntza aldatu bai, baina didez espetxe zaintza zentralak claro. Jarraituko du izaten, aliga Madrilgo hauzitik baten erabakiko dela, suposatzen etxeraten baitan, espektatiba bai, baina horrek ere kezka sortuko duela. Hau badakigu etxeratetik behiti nahiko zuhurrak izaten gehala gure deklarazioetan eta gure, baina gau, gu eskuduntzan didagokienez, hiru gauza dauzkagu buruan. Lehenengo gauza, guenteatzen ari gera ba, horren inguruan sortzen ari den guztia, beste guztiak bezala, medioen bitartez. Orduan, ez dakigu oso ondo zertara heldu. Beste aldetik, esan bezala, preso gure bezen iren kolektiboan, 205 preso daude momentuan, horietatik 50 bat daude Euskal Herrian. Beste 100 pikoiek jarraitzen dute Espainiako espetxeetan. Beraz, ez dagokigu, oraindik ez dakigu, ez di afektatuko guztiei ba, eskumena horiek eskuratzea. Eta ere gorrengo gauza, hor dago la Audientzia Nazionala, azken finean. Aplikatuko balitzaieke guztiei lege arrunta hori dela, ba, 11 eragilek eta gizarte zibila eskatzen duguna eta adostasunak sortu direnak horren inguruan, ba, pentsatzen dugu baietz egoera aldatuko litzatekeela, baina printzipioz salbuespeneko lege di hori bertan dago, hor dago Audientzia Nazionala, hor dago 2003 legea, eta ez direla respetatzen, ba, adibidez estatu frantsesean, hor dago lege marko bat Europa mailan, non ezin dituzu bi aldiz bete zigor berdinagatik bi zigor zea, ba, hori ez da respetatzen ari estatu espainolean. Estatu frantsesean hainbat preso daude orain momentu honetan 20 betetzen nahi direna beraien kondena, beraien zigorra, eta etortzen direnean Euskal Herrira, estatu espainolera, zerotik hasi beharko direnak. Eta hori salbuespeneko espetxe legediaren pean dago. Orduan, edo aldatzen dugu espetxe legedi arruntara eta humanizatuagoa, eta gero lege horien irakurketa fleksibilizatu bateagora,
edo ez dakigu ze mundu, punturaino ez, gure senidei afektatuko dien. Gero, esaten baldin bada, beste modu batean, edo beste ez horren modu punitiboan, edo beste modu ere ikitzaileago batean, irengo direla zigorrak, pentsatzen dugu, ba, baietz ez, baina azken finean horre ongo da, juez de vigilantzia penitenziarioa, horien gain. Orain badirudi betikoa dela hori, baina ez da horren beste urte ez dira, epaitegi, bertako epaitegiek erabakitzen zuten azken hitz hori, orain zentralizatu zuten azpen hori, eskuduntzarekin batera azken hitz hori ere Euskal Herriratu balitz, horrek bai suposatuko luke aurrera pausu bat, ez da? Hori izango litzateke salbuespeneko legediaren ba, puntu gogor bat bertan bera uztea. Azken finean Audientzia Nazionala sortu zen ba, horretarako ez, gure senidentzat, kolektibo bezala, modu ezberdinean tratatuak izateko. Bien, nahi nuen pixka bat salbuespen legedi dagokionez, aurrera pausu batzuk aipatu ditu Inesiok, aipatu duzu, konputua edo Frantzia metetako urteak Espainian hala ere berriz betearazteko aukerak, ze mapa osatu dezakegu, ze puntutaraino ari dira presuei salbuespen egoera horiek aldatzen, gradu aldaketak ikusten ari gara, isolamendua atzera geratu zela aipatu zen, ze aurrera pauso eman dira eta zer geratzen da bereziki aldatzeko? Bueno, egia da oso garrantzitsua izan duela guztiontzat isolamenduarekin bukatzea, hori hori astakeri bat izan du da, orain batzutan atzera begira, nik uste dut batzutan aurrera egiten dugula, ez gehiegi begiratu gabe ze baldintzetan bizi izan du diren gure senideak eta ze baldintzetan bizi izan du dugun senideok eta lagunok egoera hauek. Egia da ba hori ja bendu pixka bat lehenago isolamenduarekin bukatu dela, poliki-poliki lehenengo gradua ere atzean uzten dugua zela, baina orain Inaxok esaten zuen bezala korapiloak aurkitzen ari gea, traba jartzen ari direlako, bigarrengo gradu transizio horretan, horrekorri horretan aurrera egiteko, eta ergo errekurritzen ari direlako ez, permisoak eta olakoak. Horrein dikan badago, ez dakit, deitzen zaion lobby antzeko bat, saiatzen dela, hemen lortutako adostasun guztioiek eta euskal gizarteak horren argi utzi duen borondate hori pixka bat frenatzen eta oztopoak jartzen. Adostasuna, Inesio, ze puntutan daude? Alegia, salbuespen legediaren inguruan badirudi baiet, zuek sarek lan asko egiten du horretan, adostasun puntu horiek bilatzen, suposatzen puntu, adostasunik ez dagoen puntuak ere topatuko dituzuela, galetu nahi dizut hori, zertan bai dago adostasuna oroar, esango dugu, erabatekoa beti inoiz ez da izango eta, zertan dago adostasuna eta zertan hasten da adostasun hori horretan arrakalak ikusten? Bueno, nik uste dut adostasunen kontua ere pixkanaka eraiki den zerbait dela, ez? Nik uste dut jendarte osoan egin den lanari esker, bai alderdi sindikalen artean, zein politikoen artean, adostasun hori eraikitzen jundela, eta nik uste dut azkenengo urtetan, batez ere adostasunen zentralidadea eta ardatz hartu duena izan dela salbuespenezko espetxe politika bertan bera geratzea. Horrek esan nahi duenarekin, salbuespenezko espetxe politikak ertz asko ditu eta presoengan eragin ikaragarria du. Aipatu ditugu batzuk atzeran geratzen ari direla, baina beste asko daude, zigorren batuk eta esan duen bezala, gaixo larriak oraindik kartzelan 19 preso larriki gaixo daude, urrunketa oraindik indarrean dago. Nik uste urrunketa bai izan zela adostasuna lortzeko puntu garrantzitsu bat, urrunketarekin amaitzeko autonomia erkidegoan zein Nafarroan adostasun oso zabalak lortu zirelako, Madriden igual adostasun horiek ez dira horren zabalak, eta horiek nik uste azkeneko denbora, naiz eta aldaketak etorri diren, oraindik adostasun horiek ez daude Madriden, baina bai hemendikan autonomia erkidego zein Nafarrotikan bai bultzatu dela lege arruntera emateko pauso hori, salbuespenezko espetxe politika atzean uztekora, eta azkenean lege arruntak esaten duena da, dela, ibilbide bat eman behar dela, presoa berriro gizarteratzeko, edo, bueno, ez? Eta azkenean pauso guzti horiek euskal presoei urte luze guzti hauetan eten nintzaie. Ez dakit, Espainian dauden preso sozialen 1,5 sartzen da kartzelan lehen graduan. Euskal presoen kasuan 1,1 sartzen da lehen graduan, eta gaina zigorra 1,1 betetzen du lehenengo graduan. Asko isolamenduan, kalera eta patioko 2 ordu egunean. Horrek, salbuespenezko espetxe politika
horrek zati batzuk atzean uztea ondoago, eta nik uste horrek adostasunak lagundu dutela aldaketa hauek emateko, baina adostasuna bada salbuespenezko espetxe politika bertan gera gelditzea. Eta oraindik hori tamalez ez da horrela, eta hor bide bat badaukagu egiteko. Egia da, gero itzen beharko degula etxeratze prozesu hortan, nola elkarbizitza eraikitzeko, nola eman beharko diren pausoak etorkizunari begira. Eta hor, dauden eztabaidak hasi beharko gera, edo dauden korapiloak hasi beharko gera askatzen, eta nik uste hori ere gaurtik lanean dagoen kontu bat dela, baina biharko egunean, aber nola eman daiteken ikusiko degula, baina esan bezala, adostasunaren ardatza, salbuespenezko espetxe politika bertan bera uztean dago, eta guretzako importantea da, ze horrek gauza asko ditu barruan. Nik uste dut horre, inflexio puntu bat ondu zela, eta bere ekintza armatua bertan bera utzi uztea erabaki zuenean, eta ezagutzera eman zuenean, desarmea gauzatu zenean, eta sizienean pixkat mugimenduak ematen, horre galdera bat sortu zenez, como, bueno, ja, badijoa. Eta egia da, guztion artean oso ondo gizarteratu dugu ideia, urrunketa eta salbuespeneko espetxe legedia guztion arazoa zela. Gizarte guztiaren arazoa zela, nahi baldin bagenun bizikidetza egonkortu batera aiatzea. Hor zalantza sortu zen, ez? Orduan, hor bai jarraitu zen lana egiten, esan ez, jarraitzen baldin badute, salbuespeneko legedi bat pairatzen, jarraitzen baldin badugu eskubideak urratzen, azkenean gizarte guztiaren arazoa da. Eta gure benetako nahia eta akordio guzti hauek lortu izan badira, benetako nahia delako gatazka guzti horren ondorio guzti horiek atzea guztea, beharrezkoa da, aztarna, gatazka horrek utzituen aztarna guztiekin bukatzea. Eta horregatik guk ere esaten dugu, presori gabeko gizarte bat, benetako bizikidetza egonkortu batean instalatuko den gizarte bat izango dela. Hori guztia atzera utzi behar dugulako. Ze gaur egun legearekin eskuan, legearruntarekin eskutan, 168 preso kalean egon beharko lukete. Bai, permisoekin, hirugarrengo graduekin, beraz hor, salbuespeneko legedia, eta hori arrasto bada, hori, orain arte ekarri gaituen, honeaino ekarri gaituen, gatazka horren, irteera bat ematea, ez? Hor noski, salbuespen legedia bertan bera utzita, begiratzen baitugu Espainiako legedian, adibidez, Euskal Preso Politikoen kolektibaren zati handiena modu batera edo bestera kalea zapaltzeko moduan egongo litzateke. Bada ordea hor koska bat, ziur aski, legedi arruntarekin ere hori posible ez diren kasuak badira, eta ez dakit kasu horretan ez adostasunak eragile ezberdinekin hitz egiten dituzuenean hor egona alden, ez aipatu duzuzuk presori gabeko herri batera begira, ez dakit, bioi galdetzen dizuet, azkenean eragile askorekin suposatzen duelako egoten zaretela, horre egon daiteke ez adostasun puntu bat edo adostasunari ekitzeko modua egon daiteke gasoietan ere. Zakir dinaxo, baina gu behintzat, ez dugu, gu harremana daukagun eragileekin, esate dizute, ondu zen momentu batean esanez batzuk esan dut, bueno, ja, igual listo, ez? Eta ez, joan gara hitz egiten, eta ez da hori bakarrik, dire errepidean hildako 16ak, bisitetara joaten, edo joan da etorrian, dire torturatuak, dire hainbat gauza oraindikan konpontzeko dago, eta gure senideak ere ze moduan sartu izan du diren espetxean, ez? Orduan, gu desde luego ez dugu detektatu gure inguruan, beldurroria hasiera batean, de bueno, a ber, orain batek esango dela, bueno, ja, hau ez da gure, ez, momentuak guk ez, ez dakit. Bueno, nik uste dena da, momentu hori iritsi beharko litzakela denone buruan badagola, eta nik uste alderdi, eragile guztienan badagola gauza, eta hor uste etorri edizkela desarazosan, nola etortzen den, batzuek igual azkarrago eta berehalako batean nahiko genuke, beste batzuk igual prozesu baten baitan, pauso batzuk eman da, eta bueno, nik uste hor badaudela, hor egongo liratezkela desadostasunak, baina nik uste, eta datuak eta Patriziak esan duen bezala, lege arrunta eskuan eukiko bagenu eta Euskal Preso guztiei aplikatuko balizkiote, ez dakiten uneko laro gehia edo, ja, modu batean baimenekin edo espetxa harindu batzekin edo ez dakitzen,
ingurukoekin, kalean egon alko liratezke, eta nik uste hori ere horrek ere elkarbizitza eraikitzeko pausa handi bat ekarriko lukela, normalizatuko lukelako egoera hori. Ze hori da igual orain arte ez duguna normalizatu, ez? Ba, preso batzuk, ba, egun batzuk atera, eta berriro, ez? Ba, hori, horrelako prozesu guzti hori normalizatuko litzake, eta nik uste, ba, eragilez berdinek ere bai, edo zalantza dituztenek ere bai, hori normalizatu eta barreratuko luketela errezago, eta ikustegu, bide hori eraiki behar degula eta uste deguna da hemendikan lehenbailehen edo lehentasun lerrotan jarri behar degula bazkenan espetxe politika honek sufrimendua eragiten duelako egunerokoan eta hori delako oraindik elkarbizitza bat eraikitzeko edo zailtasunak ekartzen dituen kontu bat, ez? Sufrimendua baldin badago oraindik jende askorengan ezin da elkarbizitza bat eraiki edo elkarbizitza sano bat, ez? Eraiki, ez? Orduan hori uste, orduan nik hor bai ustena nola horretan asmatu behar dela eta nola hortan egongo liratezkela desadostasunak, baina nik uste, esan bezala, legea arrunta eskuan ukiko bagenu eta horrek adostasunak hartzen du, ze legea da eta legeak esaten duena da. Gauza da, legea gero behiratzeko ere modu ezberdina daudela, gizatasun gehiagorekin edo gutxiagorekin begiratu daitekeela, baina bueno, azken aldian ere bai, ba, etako biktima ezberdinek ere bai, batez ere norbanako izenean, eragileetatik kanpo, aipatu dute ere bai salbuespenezko espetxe politikak gaur egunez daukala zentzurik, ez hori ere kriston pausa, azkenean sufrimendu hori bizi izan duen pertsona batek horrelako zerbait esatea irakaspen bat dagozen zago, ez? Eta nik uste, bide hortan, baz, eraikitzen ari den zerbait dela, eta nik uste, adostasun hori ere eraikitzen badi joala, eta espero dugu lehen bai leiriztea. Elkarrekin egin daitekenaz eta ezin daitekenaz, neurri handi batean solasaldi ziklo honetan bueno, ateratzen joan direnen puntu ezberdinak. Kontakizunaren kontuan sartu nahi dut pixe bat, gazteleraz errelatoa deitzen dioten horretan. Presoei batzuk terrorista deitzen diete, beste batzuk euskal preso politiko, eta hartzen baditugu bi eremuak, bueno, ez, tarte horretan, topatu alditugu mila modu. Ziur aski, beste hainbat arlotara eramaten badugu gaia ere, herri honetan gauzei nola deitzeko nahikoa arazo izaten da. Gauzei, suposatzen dut, zuek ere topatuko zenituztela olako oztopoak, eta galetu nahi zer gauzei modu berean deitzeko modurik bal dagoen, horretarako beharrik ere baute dagoen. Ba, nik uste terminoak zalantzari gabe korapilo handiak izan dira eta izango dira aurrerantzean ere bai, ez? Termino kontu hoietan erortzea baino guk beti nahi izan deguna da, ba, denok eroso sentitu gaitezkeen bueno, erdibideko terminoak bilatzea edo baita, ba, termino hoiek norberak bere moduan esan da ere oinarrian, ba, denok ados egon gaitezkeen norabidean idatzi, hitz egitea, azkenaren nola hitz egiten den ere badelako adostasuna bilatu edo laguntzen duen modu bat, ez? Eta terminoak hori, izan dira korapia sortu dutenen puntu bat, eta nik uste ulertu beharko degula modu ezberdinak ikustekoak daudela, modu zuk aipatu duzun relatoa ere zaila izango dela relato bakar bat eraikitzea edo egotea edo relato bakar batekin geratzea herri hontan, zeren azkenan relato asko egongo dira, zanetzako lehenengo baldintza edo relato sano edo integral bat edukitzeko dala onartzea relato ezberdinak egongo direla eta relato guzti horiek onartu beharko ditugula. Terminologia beti izan du da arazo bat, baina nire berak esaten du bezala, aiatu diren akordio guzti hauek kontutan izan da, konsenso guzti hauek, jakin beharko genuke zenbat zelan egin den azkenean alde batera uzteko terminologiaren arazoa eta bilatzeko testuak non denok eroso sentitu behar ginen. Eta horretarako denon artean elkarlan izan behar dugun, de, bueno, guazen horrela esatea, ze azken finean ze bilatzen da, terminoan nik erabaztean ere terminoarekin, edo denon artean lortzea, ba, salbuespenarekin bukatzea, gure herriaren, gure herrian eskubide urraketak ezen matea, eta bueno, hori izan du da, polita izan da, nik uste dut hendikan horretan lan egin behar degula, tarteka ba, giroan arrastuiten da, ez? De repente termino batekin edo ez dakizerreko batekin, baina erakutsi izan degula azkeneko urte hauetan zehar, nahi dugunean eta helburua elkartzen gaitunean gai guzti horiek eta oztopo guzti horiek handitzeko gai gehala.
Bai. Zeketa adibideren bat eman aldi guzun, alako lanketaren batena. Zuk esan duzuna, ez? Adibidez presoen inguruan, ba, preso politikoa, preso, preso terroristak, o, pues, bueno, behin etorri zen txosten bat, Europatik, nonditzen zitzaien presos de motivación politika. Ez? Gure gatazkaren inguruan hitz egiten, eta urrunketa gaitzesten, eta hori, eta esan genuen, bueno, aber honekin, ez? Eta ondo funtzionatu presos de motivación política, azken finean, bueno, badago oraindik zerrea horri txirriatzen diona, pues bueno, euskal presoa jarri behar badegu, euskal presoa jarriko da. Hombre, denakigu euskal presoen inguruan egondu den evoluzioa terminologian batzutan, guetzako beti izango dira euskal preso politikoak, eta ieslariak eta deportatuak, baina azken finean garrantzitsua zena, hori zen konsensua eta aurrera egitea, ez hitz batean errokatzea. Bai, ez, adostasunetarako nik uste etor gakoa dela jakitea, adostasun hori bilatzea di joan, edo adostasun horretan parte hartu dezakeena ze jarreretan doan, ez? Azkenan, jarrera baldin bada adostasuna bilatzearena, nik uste terminoak aldatzeko aukerako daudela, termino berriak bilatzeko aukera badagoela, inkluso termino batzuk kentzeko aukera badagoela. Eta restasunak emateko. Bai. No, esaten ari zaretena, izan daiteke adibide oso on bat, kontakizun elkarbanatua, ze konpartituaz hitz egiten den horretan, ez? Azkenean, bueno, momentu batean uko egin aldiozu, zuk gauza bati modu batera deituko zeniokena, besteak ere konpartitu dezaken testu bat adoste aldera, ez? Aurrera begiratze aldera. Zuk lerera aipatu duzu. Kontakizun elkarbanatu hori, hori ez da entelekia bat, zerbait, bueno, suposatu zuen egunerokoan ere maiz tokatzen zaizuela, auzia, hori, bueno, ikus daiteken zerbait da, ere egitzen ari den zerbait da, ala asumitu behar dugu ez dela alako relatorik egongo. Nik uste ere ikitzen jumarko den zerbait dela, ez azkenean. Bai, bueno. Eta gero ez da onartua dagoela ez dela bat egongo, ez? Itz poliedriko hitza ere askotan atera izan du da. Azken finean, ez dakit ondo dagoen erabiltzea trintxera hitza edo, ez? Baina bakoitza bere bizipena uki du eta min guztiak azaleratu behar dira. Eta prozesu guzti honetan zerbait lortu duguna da elkar entzutea. Hori ez genuen. Orduan, entzuten joatea eta onartzea, ostras, zu bestaldean zinen, ulertzen genuen bezala, baina ulertu dezaket zure mina, ze guk ere sufritu dugu eta, ostras, sufrimendu horrek bizitzea ez da erresa, ez da parekatu gabe, sufrimenduak. Baina, nik uste dut geroz eta jende gehiago ulertzen dugula, haren sufrimenduaren historia entzun behar dugula, onartu behar dugula eta aurrera egiteko empatizatzeko behar dagoela. Eta hori bakoitza bere prozesu edukiko du, eh? Ez du inork, ez da esan behar, ba, etxeaten denak egingo dute, ez, osea, etxeaten senideok bakoitzak gure motxila daukagu, gure esperientzia, eta batzuk, egongo dire puntu batean, empatizan puntu batean, eta beste batzuk, oraindik min batekin, eta beste batzuk ezingo dute min hori gainditu. Baina, hori da gure herriaren, ez, errealitatea, eta hori da azaleratu behar duguna, eta horregatik uste dugu errelatua izango dela anitzak, poliedrikoak, baina gure altxorra izango dela denak azaleratzea, denak entzutea, eta denon artean saiatzea, minoiek sendatzea, eta entzunak izatea. Zuen kasuan, suposatzen dut ere, ez dela gauza bera izango, aste bururo, Agresirasera, joan behartzuenaren egoera, halako prozesuen aurrean izan dezaken, bueno, ba, jarrera edo disposizioa, edo ba, Zaballara joaten denarena. Claro, bueno, ya Algeciras ustu dugu, Almeria ustu dugu, geltzezkegu puerto eta Sevilla ora indikan, baina, ba, hombre, noski, sentsazioa da zama, kriston zama bat, bueno, eta batez ere ez da horren beste, azken lan finean esaten dugu, bueno, baina espetxean jarretzen dute. Eta horrein dikan gauza asko, baina zerbait mugitzen ari da. Eta urte askotan ez genuen ikusten, ez zuen ematen, ez zuen aukerarik izango genuenik ere, eta gero ere, esaten guna, sentitzea babes hori, konsensuen eta adostasunen babes hori. Ez da berdina, ez nipo del forro. Osea, guraso askok eta askok hasi dira bere seme alabak ikusten. Era emakitzituzten urteak ezin jetxi Algezirasera. Ez da erresa, olako bidai bateri, hasi dire
bueno, orain bisak ere arazoak dauzkagu pandemia dela eta oraindik besarkada horiek ez dira gauzatu, baina kristalera eta ikusi, ez? Ama ondo dagola, ez? Ikusiko dut eta bai eta zama eta gero beste zama batzuk direla ekonomikoa. Osea, zenbat eta zenbat familia hasi dire orain hilabete bukarera jatzen, eh? Osea, dire ere ba gauza praktikoak. Baina bueno, batez ere itxaropena mugitzen ari dela eta azkeneko iragarkietan leheno ziren Andaluziatik eta bueno, inguruko espetxetara eta gerozta gehiago ematen dira iragarkiak ja Euskal Herriko espetxetara. Ba, bueno, horra hobe. Inazio, ez dakit, begiratuta, bueno, neurriak arintzeak jendearen egoera hobetzeak noski erreztuko du, adostasunerako borondatea, denborak ere maiz mina arintzen du. Ez dakit, sareren kasuan nabaritu duzuen, urteak pasa ahala, bueno, ba errezten direla agian beste ate batzuk, beste interlokutore batzuk, beste adostasun maila batzuk lortzeko aukerak. Bai, azkenan denborak ere bai ematen duna da, zubi horiek edo komunikazio horiek ere egitzeko erreztasun handiagoa, azkenan konfrontazioa ere edo indarkeria hori azalean eta hain egunerokoan ez dagoenean, ba bueno, erlajazio bat dago, bestea entzun edo besteari entzute besteekin egoteko aukerak irekitzen dira eta horrek denborak noski laguntzen duela eta lagunduko duela azkenan denborarekin, ba bueno, gauzak bueno, baretu egiten direlako eta lasaiago hitz egin daitezkelako, lasaiago entzun gaitezkelako eta aurrera begira lasaiago jarri gaitezkelako. Baina bueno, egia da ere bai kasu batzuetan ere dagoen egoera politikoak edo bueno, ba hauteskunda direla. Edo zakize, ba hor ere beti daudela goraberak. Danan bezala gorabera handiak egongo direla, beak esan duen bezala, ba seniden aldaketa honetan senide daukaten jarrera pues, ez da berdina izango, ba oraindik kartzela urrunekoen kartzeletan egongo balira, ez? Horrek ere arintzen du, horrek ere errezten du. Dena errezten du, ere bai, ba biktima ezberdinen arteko ba elkarrizketak egotea, errezten du, baina egia da gero ere bai gure ustez jendartetikan gauza batzuk mugitzen dira modu batera eta gero politikan edo instituzioetan beste ritmo batean, ez? Eta egia da guk nabari dugun azken aldian gizartean badagoela alde horretatikan konsensu zabalago bat, erosotasun askoz handiago bat eta bakarrik dijoan bola bat badela, azkenean lehenago edo beranduago instituzioak behartuak egongo direna eta guretzako askoz egokiagoa izango zen erritmo berdinean jutea eta batak bestea elikatzea, baina egia da tamalez instituzioak beranduago dijoazela einortan adostasun edo horrelako elkarlanera eta usteguna hori azkena lehenago edo beranduago eman beharko den pauso batzuk direla, gaina egia dela azkenan guk bilatzen dugun horretan eta gauden jende ezberdin horietan nabaria dela gazteagoak direnengan egoera preso bizituten egoera urrunago bizi dutela, ez baldin badute gertutik bizitzen edo familian daukatelako edo oso inguruan daukatelako eta azkenean ba generazio berri honek ez du konfrontazioa azalean horren egunerokoan bizi izan eta horrek ere lagunduko du behaiek ba bueno orain dauden politikariek ezin baute ba hurrengoek ere bai ba beste modu batean lortzea adostasunak sortzea elkarlan espazioak eta nik uste dut nahi ala ez bide horretan joan beharko gala eta azkenean jendarteak daukan evoluzio hori ere emango dela politikan. Eta gero ere zeniden artean gauzak eta aldatzen dira, azken finean, etxeratetik beti egin dugu apustua elkarbizitzaren alde eta gatazkaren ondorioak soluzionatzearen alde ez. Baina egia da, zailagoa zela lan egitea nezerrez mugitzen etzen bitartean, ez? Eta esai, konbibentziaz, eta aro berriaz, eta ez dakiz erritze egitea, zehon duberan itziten bezala, ba, Algezirasen eta jarraitzen zuten bitartean, edo orain, esatea, ba, bizikidetzera bateragoa zela, konsensuak hor daude, eta bueno, zeniden ganera, bai, beti, esaten duguna, beti ibilitzen gudera, kon el freno emano ez dugu sinistu nahi, zazkenean, pues, 34 urte pasa dira, salbuespeneko espetxe politika honekin, eta nik uste dut egoera ere, zentzu hortan relajatzen dijoala eta sinisten ba bueno, aldaketak daudela, egon daitezkela eta gauzatuko direla. Aipatu dugu solasali serie edo saio honetan, bueno, nolabait burujabetza edo erabakitzeko eskubidea nola lotzen den, ez? Bestelako aldagai, eztabaidagai nagusiekin zeharka atera da
baina espezifikoki galdetu nahi dizuet, presoen auzia, kartzelena, konponbidearena, eragitzeko eskubidearekin nola lotzen duzuen zuek, zein den intersekzioa, zuen ikuspegitik. Ba, espetxe politika hemen erabakiko balitz, guk uste dugu askoz gertukoagoa izango zala, askoz errezagoa eramatekoa izango litzakela, eta azkenean gizatasun askoz handiagoarekin, azkenean hemen bizi dizun hemen bizi izan da, ez? Azkenean Euskal Herrian bizi izan da, bizi izan dugun gatazka, hemen bizi da presoen egoera ere hemen bizi dugu, azkenean jende guztiak ulertzen du hemen askoz errexago ba presoek beste egoera batean, presoak beste egoera batean egon behar direla, Andaluzian edo Galizian edo ulertu dezaketena baino, ez? Orduan zalantzarik gabe erabakigarritasun hori berosotasunan hemen egongo bazan, oso bestelatokia, beso bestelako agertoki batean egongo ginake, eta zalantzarik gabe beste 11 gaietan bezala, ba espetxe politikan eta kartzela politikan, ba oso bestelako eredu bat egiko genuke. Bai, azken finean, behin da berriz esan dugun bezala, prozesu hau hasiera batean unilaterala izan du da, denbora guztian euskal gizartea izan du da apostua egin duena, euskal gizartea, bai eragile politikoak, sindikalak, zibilak denak elkartu ingea, eta unilaterala izaten hasi zena, multilaterala bihurtu da, baina beti Euskal Herriko eragileen artean. Beraz bai pentsatzen dugu ba Euskal Herrian egongo lira eskumen hoiek erkidegoan eta bueno, eta beste politika egiteko modu batean eta Euskal Herrian dagoela ba apustu bat benetazko elkarbizikidetza eta elkarbizikidetzak asentatu bat eta non guztien zauriak eta minak entzunak izango diren eta hori Euskal Herrian lantzen ari gera. Zaila izaten da maiz dinamika zehatzak abiatzen direnean, berehala horren fruituak edo ikustea epe motzean. Egia da begiratzen da dugu ordea adibidez Ipar Euskal Herriaren esperientzia, azken urtetakoa. Ikusi dugula nolabait, bueno, paraleloan eraiki direla bakegintzaren inguruan ziren adostasunak, eta emaitzak ikusi genituen, armagatzea posible izan zen, interlokuzio zuzena Parisekin publikoa, zuzeneko emaitzekin, eta iaia, eta ziur aski bata beste aldikatuz, elkargoaren instituzio propio baten alde hasi zen ekimenura, azkenen Euskal Elkargo forma edo hartu duena, eta nahiko agerikoa dirudi ez, izan dela hor, baso komunikante moduko batzuk edo. Harri begira, ze irakasgai hartu, fruitu zehatzekin, esperientzia zehatz bat? Nire ustez, sukatu frantzesean gertatu dena da, movimendu askoz transversalagoa izan dela. Hemen asko nabaritzen da partido disiplina hori, ez, pixka bat, eta han norbanakoak elkartu ziren eta batzen ziren ingurua hortan lan asko egin dute eta bueno, elkaruneak bilatzen. Nik uste dut horretik zerbait bai ikasi genula, hasiera batean izan zela, orain arte lan egiten, ordura arte lan egiten baldin bazen, banatzen gintuen gauzak azpimarratzen, aiatu zela momentu batean, non eseri eta esan zen, zer kerkartzen gaitu, zer nahi dugu. Eta nik uste dut hori iparraldetik etorritako ikasketa bat izan zela ere bai. Baina egoera guztiz ezberdina da, espresio askatasuna, ez dakitan nola egiten diren gauzak, ez da hemen, ez da egoera berdina bizitzen. Baina bai nik uste dut, transversalitate hortatik, nahiz da oraindik oso urrun gauden, zerbait ikasi genula. Bai, nik uste danontzako irakaspena eman zigutela iparraldetikan. Nik uste jendartearen aktibaziotatik gain ere bai, politika gintzan dabiltzan politikari ezberdinen arteko elkarlanak lagundu zuela, eta azkenan bi norabidetan bultzatuta ekarri zituela fruitu ikaragarriak. Nire ustez konponbiderako kriston pausa eman zen, bai armagabetzarekin, bai gero zuk aipatu duzun bezala, delegazio batek Parisekin interlokuzio izateraino, ez? Horrek sortzen diren konfiantzak, sortzen diren azkenean bestea entzuteko, eta bestearekin lan egiteko sortzen diren espazio horiek, kriston irakaspenak dira, nire ustezako oso aberasgarriak dira gizartearen zatoro har, eta egia da, politika egiteko oso desberdina dela, ez? Politika egiteko modua Espainian da Frantzian oso desberdina da, eta horrek ere, olatu horrek ere eramaten gaitu, ez? Autonomia erkidego zein Nafarroan edo iparraldean. Eta hortikan, nik uste, irakaspen haundiena hartu genuna zen, alde batetikan posible zela gizartetikan eta kaletikan eragin,
konponbidearen norabidean pausoak emateko eraginkor bilatu eta aktibo bilakatu, eta hor, nik uste dut denontzako bai izan zela, ostra, guk egingo dago, guk bultzatzen baldin badegu, hemen sortu lagundu dezakegu, eta bide hortan beraiei kriston poso utzi die, zuk esan duzun bezala, ez elkargoaren egiturarekin eta uste baina hemen nik uste dut oraindik urrun dagola horrelako bateratze bat jotzetik. Nire ustez oraindik an hemen jendartean egon daiteken egoera edo ta politikan dagoen edo instituzioetan dagoen egoera oso bestelakoa da oraindik an, eta nik uste dut irakaspen horiek praktikan jarri barko genituzkela asko zere gehiago. Asko ikasteko daukago, baina ni adibidez iparraldeko senideekin hitz egiten, beraiek asko gustatzen zaie edo flipatu egiten dute, ze elkartasuna sortu den gure gauen inguruan sindikatuetan. Hori adibidez, beste aldean, estatu frantzesean, iparraldean ez da eman. Asko daukagu ikasteko, baina beraiek ere zenbait eman diren pausuekin, nahiko mirestuak gelditu dira. Bai. Agian egituratu hauak, sindikatuak alderdiak. Hori da. Eta niztasun handiagoa, hori, bai. Sindikagintza, sindikatu eragile asko daude. Ikasten egia labatzu besteen gatik, ez, eta bai, oso... Batu behar dugu Parixen jo junginala. Parixen ere mobilizazio bat egin zala, Parixen ere bai sindikatu ezberdinak ere egon zirela, talde politikoko pertsona ezberdinak ere egon zirela. Eta ni kostaite zait imaginatzea hori Madri den. Hombre. Ez? Azkenean, orain elkargoan dagoen jendeak bultzatu zuen ere bai Parixera jutea, ez? Eta hemen bultzatuko bagenu Gasteizko parlamentutik, Kaletikan, Iruñako parlamentutik, bueno, honekin amaitu beharra dagoela bere alakoan, eta denokiko bagenu horrelako jarrera ezakit nola esan, baina zabaltasunarekin landuko bagenu, eta jarrera borondatetsu horrekin, Madriden egongo ginake modu berdinean, jai giroa ere zegoelakoan Parixen, ez? Eta giro konfrontazio hori ezen nabari. Madriden nire ustez, bai jendartean eta bai politika gintzen, ikaragarrizko kontraolatu asuntuko. Nahiko pedagogia ez da egin. Bueno, beraz, Madrilera begira gehiagia ez egotea komunia, ez da? Ez, zahantzai gabe. Zahantzai gabe gukuria hemen erabak. Lanean jarraituko dugu poliki-poliki opinio korronte batzuk irekitzen joateko, noski. Ez gara, Bartzelonan egon du ginen, eta Andaluziako parlamentuan ere egon du ginen, eta saiatuko gera, baina poliki-poliki, baina ez ditugu esperantza guztiak hor jarriko. Bueno, onaino? Bueno, eskerrik asko, bioi, gaurko sola saldeanetan parte hartzeatik, zuei ere bai, begira aritu zareten, ikusten aritu zareten guztioi, gogoratu aste urunetako itzordu nagusi hori, larun batekoa, gainera dantzagiruan proposatzen dena, eta punta-puntako musika eskaintzarekin, 11gara.eusen lor ditzakezu zuen konpromiso txartelak, erabakiaren bidean beste urratxoate emateko, eta gonbidapen horrekin agurtuko gara. Eskerrik asko denoi, eta beste bat arte.